Camilo plataforman sartzen garenean, hauxe da atzekaldean aurkitu aldugun interfaza, eta interfaz honetan erremintak izaten dira batzuk edukiak sortzeko, hemen multzo honetan ditugunak, beste alde batetik elkar eraginezko erremintak hementxe ditugunak, eta bukatzeko azkeneko erremintak administrazio alorrekoak. Elkar eraginezko erreminten artean badago bat interesgarria dena oso, batez ere gu bizigaren aro honetan irakaskuntzan gero eta gehiagotan erabiltzen delako elkar laguntza eta kolaborazioa zelan baita esateko gauzak egiteko. Bai irakasleen artean, bai ikasle eta irakasleen artean ere, jakina. Eta erreminta garrantzitsuenetariko bat wikia, hemen ikusten duguna, hauxe da wikia egiteko botoia edo irudia, klik egiten badugu sortuko dugu wiki bat, edo sartuko gara wiki sisteman. Hemen ikusten dugu posibilitatea dagoela aktibatzeko eta desaktibatzeko, ikasleek ez ikusteko, esate baterako, kasu honetan aktibatuta dago. Klik egingo dugu, eta hauxe da lehentxoago hasitako wiki bat, kasu honetan azala hauxe da, hau da lehenbiziko orrialdea, eta ikusten dugun bezala, hemen idatzi aldugu zuzenean eta gauzak egin kolaboratiboki pertsona batzuen artean. Erremintak hementxe daude eta bat garrantzitsuenetarikoa seguraski hauxe da. Editatzeko pizza edo arkatza daukagu hemen. Beste alde batetik hemen eztabaida hasteko wikietan eztabaidak askotan gertatzen direlako. Eztabaida hasteko funtzionalitate hori hor dago. Gero beste alde batetik historiala ere ikus dezakegu, jakiteko nok zer egin duen, beste alde batetik loturak ikusteko eta ezabatzeko. Kasu honetan ezabatu egingo dugu dagoena. Sistemak galdetuko digu benetan ezabatu nahi dugun eta dena, bertsioak eta guzti, kasu honetan esango diogu baietz, ok. Eta esan bezala, oain itzuliko gara azalera, eta hauxe da wikia. Lehenengo eta behin, esan dezagun editatzeko aukera politak daudela eta handiak, eta bat oso importante hauxe da, HTML-ez editatu ahal izateko. Hemen daukagu HTML-ezko irudi hori, ebaki egiten badugu, orain itzultzen bagara, konturatzen gara ja ezagoela. HTML-ez, kodez egindakoa, itxasteko, horrelatxe, orain klik egiten dugu eta ikusten dugu, benetan ondo funtzionatzen duela. Wiki guztietan, hasieran gaitegia izaten da azalean ipintzen dena, 0 gaitegian demagun sarrera, idatzi nahi dugula, kolaboratiboki, gero lehenbiziko puntuan demagun zer da Camilo LMS, idazten dugu. Ederto. Eta besterik ez, hauxe da wikia egiteko modua, bertsoak sortuko ditugu, hemen dagoena kendu aldugu, jakina, horren simplea da, hala eta guztiz pentsa dezagun HTML-ez ere landu aldugula hori. Kasu honetan, hementxe jarriko dugu arref bat, ikus dezazuen nola idazten den lotura bat, kasu honetan Camiloren web orrialde ofizialera joango dena, camilo.org, hementxe amaituko da lotura, ikusi ahal izateko hemen dago,
klik egin eskero hor, automatikoki Kamiloren web orrialde ofizialera joango gara. Hauxe da wikia sortzeko, lehenbiziko gauzak egin ditugu, eta gogora dezagun Kamilo plataforman ari garela.